Ongi etorri bideo honetara, ni Juan Irigoyen naiz, eta Google Calendar zelan erabiltzen dan ikasiko dugu tutorial honen bitartez. Zuek laugarren mailako ikasleak zarie, eta publizitateari buruzko lana egiten ari gara, gure unitate didaktiko horixe da, eta lanen artean, lehena tasa publizitatearen definizioekin zer ikusi daukana da. Zuen lehenengo lana, publizitate hitzaren definizio batzuk aztertu eta zuena sortza izango da, eta horretarako txantiloi erabiliko dozue, horretako prest daukauna. Orduan, zer egin beharko dozue? Atasa hori otsailak 23rako izango denez, zeuen kalendarioan, zuen egutegian, markatuko dozu egun hori atasa entregatzeko data alez. Zelan nengo dozue? Kalendarren sartuko zarie, gogoratu hemen dagozen puntotxoetan kalendar aukeratuko dozuela, hortik aukeratzen dire aplikazio ezberdinak, eta, 23ra jongo gara. 23an, egutegia ikusteko modu ezberdinak dagoz, bata da egunaz ikustea, beste asteka ikustea, beste hilabeteka, urteka eta bar. Guk, hasieran hilabeteko eukidot, eta 23 jongo garela. Zuek ganera, 4A taldekoak zarie, 4A euskara eta literatura, eta egingo duguna izango da, markatu hau ikusteko egutegi hori zedala, eta 23 jongo gara, klik bat egin, eta, hemen zabaltzen da lehi honetan zuek aukeratuko duzu zeregina dan, edo gertaera dan, edo zer dan. Normalean, interesantenak gertaera edo zeregina izango dire. Kaso honetan, ipini dugun, zeregina dela, eta egun honetan zuek emon behar dozue, publizitateari buruzko definizioen lan, ezta? Publizitatearen ezagutu eta sortzen. Hauzi izango litzateke, eguna 23a da, ordua ere gehitu daiteke, eta pentsa gure klase izango bada ordu batetatik ordu bietara, aukeratuko dut ordu bata PM jakina, 7:08, hemen daukat, ordu bata, eberdiko ordu batetan hasi, eta, hau ez da ezita maitu, ordu horretarako talako zeregina emotea. Eta, hemen azalpen bat ipini dezaket, eta, lana entregatu behar da. Lana emateko azken eguna. Eta gordingo dut, eta badago. Hemen dago, talde honentzako lana esleituta. Besterik ez dauka honek. Zerbait aldatu nahi izango bazen dute klikau eta lapitxo neri emon, eta hori izango litzateke aldaketa egiteko lekua. Gorde, badago beste aukera bat, nahi izan ezkero, ikusi dugu zela, gehitu dezakedan gertaera bat, ez zeregina gertaera baino. Atzeko zuzer izango litzateke, eguna otsailako 23, hemen bai gehitu ordua izango litzateke asteko ordua eta amaitzekoa, eta behin egun dela esate baterako 10-etatik 11etara, hau adibidea baino ez da, 10-etatik 11etara automatiko gipini dugu, edo egun oso izan daiteke, eta norentzat laua, euskara eta literatura taldearentzat, beste norentzat balitz, zerrenda luze honetan aukeratuko nuke, baina hementxe gauzko, eta gorde, eta hori da dana, aizenik ez diot, ipini, klikatu, editatu, eta gehitu izena dakarren lekuan, hemen froga ipiniko, froga publizitate. Ederto. Eta, gonbidatu egin daiteke jentea, gertakizun zeregin hau aldatzeko edo, editatzeko edo ikusteko. Eta gonbidatuen hartan zerrenda honetan, indik aukera dezaket, irakasle guztiak edo aukeratu ditzaket pertsonak, banan, adibidez, edo nor, eskolako ikasle bat, irakaslea edo nahi doana, berak Google automatiko biataratzen ditu izenak. Gorde egingo nuke, dinozteia mezua bialtzea nahi dodan, pertsona horiei, egin didan gonbidapena gaiti, baina nik ez bidali ipiniko do, ezaguz urretako da.
eta hori zera dena, hori egitea nahiko izango litzateke. Bale? Abesterik ez?